Batetikan euskara, udarri bertsolaria zen, eta behai eskinita dagoelako, bestetik artea, eskultura badalako, tradizioa, udarri izalako merezigarren mendeko bertsolarioa, eta modernitatea, Remigio Mendiburun eskultura badalako, eta arte garaikidean barruan santzua. Baina uraren joan zen eta noski bizitzaren lege, nekazaritzan bertso kantari aju izan zen arrebe. Omenaldia egin zioten ta gaur egin dugu geure, euskal kulturan garrantzitsu zen inondorenean ere. Bakarrik esan, Zumetak murala egiten duenean oso artista gaztea zala, bai, 34 urtekin entzun eskatu zioten murala egiteko. Kontua da, garai hartan behar inoiz ez zula zeramikakin lanik egin, eta orduan, klaro, 16 metro, bidez 9 metroko panel bat ematen dizutenean, zeramikakin lantzen, zuzipiztik ez zunean, nahiko gai komplikatu izan zen. Orduan behar erabakizu, mural hau dana, kuadrante txikiagotan banatzea, bai. Fikatzen batzaten, abaitzen dira, 2 metro eta piko 2 metroko kuadrante batzuk, ezta? Zatik egin da. Hori egiten duna da, zati bat, eta gero, zati bakoitzeko plantilla batekin, hori zeramikazko piezetan aparte, jarri dena aparte, eta gero, zati hori pegatu. Bai, zatika, osatzen. Remigio Mendiburu aipatu degula, oain Zumeita ere, badakizute, bai bat eta bai bestea gaur taldeko partaide ziara. Gaur taldea sortzen da, Gipuzkoako 8 artistekin, esan ego izkizuet izanak, abar bidean ez dut bat azten, hauek izango liake, bai? Zango zian, Jorge Oteiza, Remigio Mendiburu. Ose zaudena, aurka sentuko, ogian nahi duen eri, ose daudene, ogian mango, bidea diote, erakutsiko, denak ala inorez, denala ez errez, bakarka ezin da, usilak alakateak, denak ala inorez, denala ez errez. Herrian zen